Neure Larrosa izeneko olerkiarekin bukatuko dugu Lauaxetari eskaini diogun kapitulu hau. Badakizue zer egin behar duzuen, arreta zentzun eta orain arte esandakoak kontuan hartuta iritzi bat osatu eta klaseko kideen aurrean azaldu. Aldi berean, zuen kideen iritziak adi-adi entzun zuen iritziaren aberasgarri izango baitira, zalantzari gabe. Aio, adiskideak. Neure soroko arrosa, maitasun odolez, ernea. Lorontzitik nork ostu zaitu? Goizaldeko malkoz bustita, sortu zinen lore polita. Zein eskuk banatu gaitu? Zeure bikaintasun arroa, mitxeletak loitu bakoa. Espainien batzuk hautsi dabe. Aizearen maitaria, goizargi malkoen abia. Gizonak dira, zeure jabe? Ondo zaindutako arrosa, arrosa orotan maitea. Nork lorrindu zaitu, liraina. Iluntzeko bake aldian, nire maitasunak ekian, zure ametxezko usaina. Non zaude arrosa kutxuna? Zeinek dagi zeure zoriona, neure arrosatxo maitea. Edertasunarin lagarik, neure soroan loitu barik. Eduki zintudan arrosa?